Ni jaio nintzen Madrilen, nire gurasoek Aragoikoak izan arren, ni bertan jaiotakoa naiz. Bertan ikasi dut, bizi izan naiz txikitatik, eskola garaisak eta abar, eta 23 urtekin erabaki naban Bergarara etortzea bizitzera. Euskarari dagokionez, nik hasiera batetik oso garbi eduki naban euskara ikasi behar nabala. Niko kontzientzia etorri nintzen eta Bergarara heldu eta hurrengo egunean akoratzen naiz euskaltegira jo nintzela izena emotera. Oso positibo izan da beti, goguarekin ikasi izan dut euskara beti, baina prozesua ez da erresa beti izan bez, nahiko gogorra baizik. Eskontza batea jun edo afarixetara jun eta eskatzia jendea ez aldatu hizkuntzan ere gaitxik, ni moldatuko naiz ikasten nabil, baina, karo, 3, 4, 5 ordu gutxi ulertuz, gogorra itzen zen. Irakasle izatea posibilitate bazala, hau da euskaraz jardun da, orain dela nahiko gutxi arte ikusi nuen aukera batzala. Izan ere, hain dela 3, 4, 5 urte, benetan hasi nintzen ega etaratzen, masterra etaratzen irakasle aritxo izateko, eta orduan eman notzan azkenengo bultzakada bat euskarari. Niretzat ikastolan lanian bukatzi izan da, bukaera politx bat ematean nire ikaste prozesua nola betx. Ez naban espero, ez naban uste bain dela urte gutxi niretzat aukera bat izango zanik. Nik gaur daguna lanian nabilela hemen euskaraz eta eroso sentitzen naiz. Ez naiz sentitzen madrileño, ez naiz sentitzen etorkin edo kanpotar, sentitzen naiz beste bat gisa esan. Eta uste dute emoten dagoela aukera komunitate euskaldun bezala jarduteko.